mundua gelditzen dugula, gu gabe ez dago bizitzarik, gu gabe ez dago produkziorik, bizitzaren mantenimendua da sistemaren oinarria, berez guk gelditzen baldin badegu dena, mundua ontatuko da gu gabe ez dagoela bizitzarik. Ikusiko dugu emakumeak planto egiten baldin badugu zer gertatzen den bai eskola eremuetan, bai zaintza lanetan, eta hori ez, azkenean sistema erreproduktibo eta produktiboa zalantzan jarri nahi dugu greba feminista honen bitartez. Se paraliza todo porque somos las mujeres el eje primordial en una sociedad y desgraciadamente con este sistema heteropatriarcal, neoliberal, capitalista, siempre somos las que estamos a la espalda de todo el mundo y no, nosotros somos las que tenemos que estar de frente porque somos las mujeres las que movemos el mundo. Mundua mugiarazten dutenek planto egingo dute. Lanuztea egingo dute lantoki eta eskoletan, baina hori bakarrik ez, amantalak balkoi eta leihoetan eskegiko dituzte, eta ez dute zaintza eta ugalketa lanik egingo, ez da pertsonak eta lurra esplotatzen dituzten enpresa eta merkatalguneetan erosketarik egingo ere. Euskal Herriko mugimendu feministak grebara deitu du martxoaren 8irako, eta ez da ohiko lanuztea izango. Emakumeek lan produktibo zein erreproduktiboak utzi egingo dituzte, muga guztiak gaindituko dituen greba izan dadin. Batetik, lanaren kontzeptua dela oso hertsia, eta askotan lanaren kontzeptu horren barruan bakarrik soldatapeko lanak edo direnak barne biltzen direla, eta gero hortaz aparte, soldatapeko lanak direnak ere bai feminizatuak daudenak, direla oso lan prekarioak edo prekarioenak gainera, ez? Gure bizi baldintzak emakumeontzat naiz soldatapekoak izan, dira prekarioenak. Ez da defentsarako greba izango, adierazi dutenez, eredu osoa aldatuko duten proposamen politikoak dakartzate. Nos vamos con propuestas porque queremos que cambie el mundo. Esta estructura patriarcal que a nosotras nos tiene pero relegadas en el segundo, tercero, cuarto y último puesto queremos cambiar y siempre llevamos alternativas sino que no se nos escucha. Gehitzen dugu sistemaren eraldaketarako greba bat eta planteamendu berriekin gatoz, sistema hori aldatzera begira, osea. Gu nahi duguna da baliabideak, lanak eta denborak banatu beste modu batean. Uste dugu benetaneko demokrazia ekonomikoa egoteko emakumeok hartu behar dugula hitza, hartu behar dugula espazioa, hartu behar dugula denbora, eta berriro adostu behar dugu beste modu bat, modelo ekonomiko bat, sozial bat eta politiko bat birrentzatzeko eta ondo bizitzeko denok. Emakumeok ditugu gure historioan hainbat greba, bai lantegietan, bai lan erreproduktiboetan, adibidez Euskal Herrian amantalen greba egin zen, baga de totesen Katalunian ere bai egin zuten hango kidek, eta aurten da 2. urtea egiten dela nazioarteko deialdia, holako greba bat egiteko. Herri eta auzo eta hiri bakoitzean egingo dira ekintza ezberdinak, baina denak desobedienteak izango dira, saiatuko gara ahalik eta gehien mugitzen eta zarata sartzen eta gu entzun gaitzatela edo nun. Emakumeak ari dira, herriz herri eta eskualdez eskualde, grebarako batzordeak antolatzen mugimendu feministarekin, gobernuz kanpoko erakundekin eta sindikatuekin lankidetzan. ELA, LA, Besteila, SSK eta Zenetek babestu egin dute, eta 2 lanuzte deialdi erregistratu dituzte. Eguerdian 11etatik 3etara, eta arratsaldean 6etatik 10etara. Ikasleek eta enpleguak dituztenek eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 8etan egingo dituzten mobilizazio nagusietan parte hartu ahal izan dezaten nahi dute, baino jakin badakite, batzuek oztopo handiak izango dituztela, greba eskubidea egikaritu ahal izateko. Vamos a ir a esos lugares donde vemos que mujeres que concurren a sus trabajos para decirles con que ellas no puedan ir porque es su trabajo, que aunque le paguen poco lo necesitan, pero que nosotras ya están representadas en nosotras en las que estamos en la huelga y que no nos olvidamos de ellas porque ya sabemos que mientras nosotras estamos aquí en la huelga ellas están trabajando moviendo el mundo, haciendo el dinero para toda la sociedad. Yo, las mujeres que por duda o por miedo, por lo que tengan, no, que este es un paro donde todas las mujeres tenemos que estar presente, una huelga, donde tenemos que estar manifestándonos con todas nuestras inconformidades, con toda esta desigualdad que estamos cruzadas con tanta desigualdad, tanta opresión, tanto meterse en nuestra vida. Entonces, que ellas tomen un poquito de conciencia, las que están un poco indecisas, y que vengan a la huelga. Y si no pueden venir, pues a través de un vídeo, de una llamada, decir estamos aquí, yo estoy en la huelga, estoy escuchando y estoy con ustedes.
Eta nori bideratua dago protesta, nork entzun beharko lituzke martxoaren 8an egingo dituzten aldarriak. Emakumeok, transok eta goierok eta migranteok ez direnak, batez ere gizon txuri heterosexual horiek zaintza lanetaz arduratzen ez direnak, soldatapeko lanetan daudenak ere bai askotan euren lan industrialetan batez ere ez daukatela askotan kontzientzia hori. Eta bueno, nik uste gero ere bai, emakumeok geuk ere bai, kontzientzia hartzeko behin eta berriro, zenolako lanak hartzen ditugu, egunerokotasunean, batez ere nola geran, bai komunitatearen oinarri, bai ekonomiaren oinarri, bai bizitaren oinarri, eta nik uste dut izango dela autokontzientzia ariketa bat, eta gero noski ekintza politiko potente bat ere bai. Mugimendu feministak deitutako grebari begira, ELA, LAB, STEILAS, IRU eta ESK sindikatuek lanuzteak egitera deitu dute datorren martxoaren 8an. Labeko Rosa Iriartek adierazi duen bezala, arrazoiak eta baldintzak soberan daude greba feminista aurrera eramateko Euskal Herria mailan. Izan ere, eta sindikatuko arduradunek salatu duten bezala, oraindik ere sexuaren araberako lan banaketa ematen da. Sektore feminizatu asko daude, zeintzuetan lan baldintzak okerragoak diren. Iriartek salatu du prekarietate egoera oso nabarmenak ematen direla, gehienetan lan horiei balio gutxiago emanez eta batzuetan aitortzarik gabe. Ulertzen dugu arrazoiak eta baldintzak egon badaudela greba feminista bat aurrera emateko Euskal Herrian. Oraindik salatu behar dugu sektore feminizatu pilo bat badaudela, zeinetan lan baldintza desente okerragoak dira, prekarietate egoera oso nabarmenak ematen dira, eta gainera gehienetan lan horiei balio gutxiago edo inkluso aitortzarik ez zaio ematen. Jakitera eman dutenez, ez da greba arrunta izanen, izan ere goizez eta arratsaldez deitu dituzte lanuzteak emakume guztiok parte hartu ahal izateko, eta horrela emakumeen aitortu gabeko lana bisibilizatzeko. Mugimendu feministak Euskal Herrian ez ezik mundu osoan egiten duen deialdia da. Hori dela eta Iriartek adierazi du gogoeta eta hausnarketa sakonak egiteko garaia dela, arduraz jokatzeko eta mundu patriarkal eta sexista aldatzeko. Emakumeok, lan eremuan murgilduta gauden emakumeok bat egiteko deialdi eta mobilizazio hauekin, lanuzteak deitu ditugu, goizez 4 orduz eta arratsaldean beste 4 ordu parte hartu ahal izateko mobilizazio ezberdinetan eta beraz kalean egoteko. Martxoaren 8ko helburua emakumeak kalera joatea, emakumeak protagonistak izatea, emakumeok egiten ditugun 11 ekarpenak bisibilizatzea eta horretarako helburu nagusia lan produktiboan nolabait eragiteaz baino bada bisibilizatzea egiten dugun aitortu gabeko lana eta beraz protagonista bilakatzea. Iruñeko udalak abian jarritako amabilizazio planak zeresanak eman ditu asteotan. Izan ere, hiria atseginago egiteko helburua duen planaren aurkako kanpaina egin dute zenbait merkatarik. Desertifikazioa ez da amabilizazioa dioten kartelak ipini dituzte denda batzuen erakusleioetan, eta udalak hartutako neurriak kritikatu dituzte, batez ere alde zaharrean kotxeen sarrera mugatzen duena. Joseba Aurrea Hirigintza zinegotziak adierazi du aldaketa guztiek trantsizio epe bat behar dutela, baina planak onurak ekarriko dituela Iruñeko alde zaharrera. Amabilizazio planaren aurkako kanpainak kutsu politikoa daukala salatu du Abaurreak. Zehazki, UPN kanpaina politikoa egiten hasia dela esan du. Badakigu hasiera batean transizio momentuak sortzen dira, ez? Egokitu behar gara. Bereziki, eguneroko kontuetan nola ibiltzen garen, eta askotan, ohitura baldi genuen onera tortzeko modu batean ala bestean hori aldatu egin behar da nola baitez. Eta planteaturik dauden trafiko aldaketak edo hemen alde zaharrean sartzeko moduak, hori guztia nolabait jendea egokitu behar da, ikasi eta hori dana, ez? Eta nik uste hortikan sortu dira hainbat eta hainbat egon ezinak eta kezkak eta hori guztia. Alde zaharrean ezin dela kotxe batekin etorri beharrezkoa bada,
da sensazio bat, baina ez da errealitate bat. Alde zarrean kotxearekin etortzeko beharrezkoa bada, ez dago inungo arazorik. Hemendik hilabete baten bueltan gehienez eman dugu guzti horren berria, eta beraiekin ere adostuko dugu guk prestatzen ari garen nolabait hobeikuntza puntu horiek beraiekin adostu eta beraiekin, merkatariekin, baina baita ere aldezarreko bizilagunekin, egon daitezken hori oker edo hutsak edo dena dela, nola konpontzen dugun, ez? Baina guk bai esan dugu arrete garbi, jarraituko dugu esaten, amabilizazio plana ona dela. Bere filosofian eta bere planteamendu orokorrean. Baina gaude pres, nola ez, konponketa guzti horiek edo ikuntzak egiteko alden moduan. Nahi dugula eztabaida bat eta sortzen bada eztabaida, sortu da, kartelak agertuko dira, baina gero bizilagunen aldetikan ere sortu dira beste iritzi batzutan kontrajarriak. Nik uste eztabaida izatea sanoa dela, onuragarria dela, eta eman behar da, egia da, eman behar dela bere parametroetan. Komertziante, merkatarien aholkulari izan banintz ez nuke horrelako kanpainarik planteatuko. Esan nahi dut, errespetetzen dute eta beraiek edo komertziante merkatari batzuk erabaki badute hori egin dezatela, nik ez nuke mugatuko adierazpen askatasun hori. Baina nik ustet behar duguna ez da hainbeste amabilizazio planaren kontra jotzea, baizik eta elkarlanera ekin. Ia da, El Corte Inglesa amabilizatu zuten. Orduan, esatea, ezin dugula, gainontzeko hiria amabilizatzea oso bitxia da, beraiek badakite, hobetzen dela tokia, saltzeko tokia hobetzen dela, amabilizatzen bada. Nik uste batzuk eman nahi diote kutsu politikoa. Eta bereziki ez da espreski ikusten zaio UPN-eri, UPN ari da kanpaina bat ekinez. Trafikoa, hiria eta garraio publiko eta jasangarriarekin jarraituz, Iruñerriko mankomunitateak hiri mugikortasun iraunkorreko plana aurkeztu berri du. Hirian eta bere inguruan pertsona eta merkantzien mugikortasun beharrak asetzeko sortutako plan estrategikoa da hain zuzen honakoa. Mugikortasun iraunkorraren alde irmoki egiteko helburua dauka. Oinezkoei autobus garraio publikoari eta txirrindulari lehentasuna emanez. Planak hainbat jarduera proposatzen ditu, eta horien guztien azken xedea Iruñerriko bizilagunen bizikalitate hobea erdiestea delarik. Hau da, mugikortasun arrazionalagoa, eraginkorragoa, bidezkoagoa eta unibertsalagoa lortzeko, eta era berean, ibilgailu pribatuekiko mendekotasuna murriztuz. 2008an garatu zen ideia, kasu horretan Nafar gobernuak egin zuen lanketa, baina azkenean kajoian sartu zuten eta ez zen agerian eta publikoa egin lana. Jende artearen bizikalitatea hobetzearen helburua daukagu. Osasunaren aldetik ikuspegitik zenolako onurak dituen beste hiri batzuk sortzea, eta gero baita ere zenolako aldaketak egin behar ditugu mugikortasunean banatzea aldatzeko. Berez, prozesu guztia parte hartze prozesu bat izaten ari da. Talde batetik, administratiboki eta zenolako egoera daukagun Iruñerrian ikusita, hori, 18 udal, Nafar gobernuak eta mankomunitatea bat egiten dugula, 20 entitate horiek, hori da berez da prozesu parte hartzaile bat. Adostasuna bilatu da arlo teknikoan. Aurreko prozesu horretatik atatzen den zirriborro zero bat garatzea herriarekin. Guk ere uste dugu hau ezin dugula egin jendearekin partekatu gabe, eta hortan gabiltza, abenduan hasi ginen, oso prozesu interesgarria izaten ari da. Batez ere, jendea entzutea beti interesgarria da oso, eta kasu honetan ekarpen asko agertzen ari dira, ekarpen horiek aztertu eta erantzun egingo dira prozesuan. Guk prozesu honetan ere ikusi ditugu beste esperientzia batzuk, eta kasu eta urruti dagoena Gasteizeko esperientzia dugu. Orain dela 10 urte hasi ziren lan honekin, eta guk aurre ikusten dugu egora antzekoa. Hau da, aldaketak egiten duzunean deserosotasunak sortzen dira, hori oso zilegi eta oso normala da, baina gero onurak ikusten dira, ez nolako aldaketa daukat, osasuna individualan eta baita ere komunitarioan, kolektiboan, ez? Zeren azkenean arnastea, ibiltzea eta mugitzeak zer nolako onurak dauzkan osasunarako garrantzitsua da.
aldaketa bat egitea eta lehentasun autoari kentzea eta pertsonei eta ematea eta izaera publikoa bilakatzea zorua, zenolako onurak dituen jende artearentzako, ez? Eta batez ere, hirietan bizi garenentzako. Baita ere kanpotik etortzen direnako, da, gure inguruko herrietatik etortzen direnako. Autoen lehentasun horrek zenolako eraginak dauzken segurtasunean agerian daude eta hori ere uste dugu onura handi bat izango dela. Behar dutena da bultzada bat, aukera bat. Kasu honetan ematen zaiena da 3 kontzertu emateko aukera, ordaindu egiten zaie, bideo promozional bat egiten zaie, kasu batzuetan gainera banda importanteen teloneroak izateko aukera ere ematen zaie, eta tira horrek, badu balio bat beraientzat, ez? Ez dadila izan kontzertu bakar bat, eman bolo bat egin eta hortan bukatu, baizik eta zirkuito baten barruan sartu, ez? 30 bat musikari eta aktoreren lana katapultazia urti eta Gipuzkoa osoan zehar zabalduko dute. 3 kontzertu oso ondo etorriko zaizkigunak, ez? Azkenean jira txiki bat egiteko Gipuzkoan, baina bestalde oso aukera ona da bisibilitatea lortzen dezulako. Nik uste dutena gaur egun erraminta gehiago daudela, erresago dagola, zure lanak aurrera ateratzeko edo erakusteko, publizitatea egiteko, leheno dena zen askoz zailagoa egiten zait. Profesionaltasunari begira, nik uste dut bultzada garrantzitsua dela, plataformak honek egiten dagoen aleginak, zentzu hortan balora enbidia, eta azken batean, emungo duen kontzertuak edo, seguramente oso ondo prestatuta gongo diala, Gipuzkoa mailan segurani harreria hona izango dela, eta oso pozik. Iruditzen zitzaigun importantea zela estena zirkuito urbano bat martxan jartzea, Donostitik haratago eta balorean jarriz hainbat esparru askotan zailtasun izugarriak dauzkatenak programatzeko eta batez ere atentzioa deitzeko bere programazioaren inguruan, ez? Eta jendea erakartzeko bere herritik haratago. 3 urte hauetan egon dela eboluzio positiboa, ez? Lehenengo urtean izen ematen zuten artista gehienak Donosti aldekoak ziren eta gutxiago probintziakoak. Eta ja lortu dutzen ari gara, aurten inskripzioetan Gipuzkoa herri ezberdinetako jendea apuntatzea, ez? Hor aldaketa handia egon da. Guk hori nahi dugu. Jendea joatea bere gertu daukan herrian edo ondoko herrira joatea, emanaldi polita bat ikustera, ez? Edo musikakoa edo arte eszenikotakoa. Orduan pixka bat sakabanatuta egotea, ez egotea kontzentratuta toki baten. Ez da bat ere erraza musika ala arte eszenikoak afizio dituenarentzat urrats bat gehiago egin eta eszenatokietara igotzeko aukera izatea, eta katapulta honek bultzada hori ematen die musikariei. Nik uste faktore asko daudela, ez? Egiten dutena talde batek tunbaiten jotzeko edo ez da erreixa, eta talde asko gaude geroz eta gehiago. Orduan alde hortatik honek bai ematen dizu seguridade pixka bat. Badakizu kontzertu batzuk joko dituzula, eta estenan toki bat badakazu. Nire kasuan, bai batzutan esfortzuak eta sakrifizioak inbidea kontzertua topaiteko, baina nik uste dut olako plataforman bidez dana errazo gala, ez? Badaude nik uste dut feitxa konkretu batzuk edo kontzertu mota batean publikoa beti horre dagoena, baina gero talde txiki edo, zirkuitu underground dago baten, publiko hori ez da oso fidela, orduan zaila da baita ere estena egonkor bat egitea publiko mota honekin, baina dagoena nik uste dut. Arrakala handiagoa izaten da arte eszenikoetan, badago tartea, antzoki eta kulturretxetako eszenatokien eta bestelakoen artean, eta apalagoa izan da, deialdi honetako parte hartzea. Hemen Gipuzkoaldean, bi munduetan mugitzen dira. Daude, hasi berriak, ez daukatenak igual oraindikan lan propioak, lan propioak, eta gero besteak daude beste puntzo batean agian profesionalak, eta daudenak oso mamituak, ez? Egia da arrazo gehiago dauzkagula musikan baino arte eszenikoetan, antzerkian, mikroteatroa eta bar,
baina tira hortan, azpimarra berezia egin beharko dugu datozen deialdietan. Mugimendua badago, hor, ez dakit, underground, subterranean dagoen zerbait, arte eszenikoan askotan ez dela ikusten, ez dela pintura genetik edo kulturetxeetatik daudenak, eta baita ere bere lekua badakatela arte eszenikoetan eta Gipuzkoan, noski. Agian Gipuzkoan falta dena da arte eszenikoentzako gira bat, plataforma bat hartzea eta herri ezberdinetatik ezagutaraztea arte eszenikoetan egiten dena. Artistek ez dute emandako aukera hutsean geratzerik nahi. Formato akustiko bat, batzutan igual elektrikaz, baina bakarlari bezala. Eta nire azkenengo diskoko abestisa presentako, barriren bat seguruenik, eta formato intimoan edo eskenikot abestionik. Gure soinua nahi dugula erakutsi ez, taldeko kideak bai gerala oso ezberdina bakoitza bere musika estilotik dator, eta sortu dugun konbo musikala nik uste berezia dela eta pixkat hori nahi dugu erakutsi, eta jendearen erantzuna gehien bat nahi dugu jakin ez, aber nola sartzen den. Bilboko gay, lesbi, trans nazioarteko jaialdiak bere hegoak irekiko ditu aurten ere. 2018ko zinegoak otsailaren 19tik martxoaren 4 arte luzatuko da, ezberdin izatearen naturaltasuna leloa duen 15. edizio honetan. Protagonismoa eman nahi diolako arautik kanpo bizi diren pertsona guztiei. Balorean jarri nahi dana da apurtxo bat anistasuna, ez? Genero anistasuna, sexu anistasuna, baina baita be maitatzeko anistasuna, plazera sentitzeko anistasuna. Aurtengo edizioaren zenbakiei erreparatuz, aipatzekoa da 522 lan jaso dituela antolakuntzak, eta hauetatik 135 aukeratu dituela, 33 herrialde desberdinetatik. Programazioa zabala izango da aurten ere, fikziozko pelikulak, dokumentalak, jarduera kulturalak eta arte eszenikoak. Jaialdia 2 astetan banatuta egongo da. Aurreneko astean pelikula guztiak proiektatuko dira, 3 zinema areto nagusietan, Golem aretoan, Bilbo Rocken eta Bilbo Arten. Bigarren astean proiekzioen bigarren paseak egingo dira, baita ekintza osagarriak ere. Jaialdia hasi baino aste bat lehenago, 3 bat zinegoak aurre jaialdia egongo da, eta bertan hainbat Bilboko kultura elkarteek zinegoak elkartearekin batera jarduera ezberdinak antolatuko dituzte. Estreinaldi ugari ere izango dira aurtengo edizioan. Estatu mailako 22 estreinaldi, Euskal Herriko 6 ekoizpen berri, Europako 3 eta bereziki aipagarriak diren mundu mailako 2 estreinaldi. Lazaro Louzao, EHUn ikasitako galiziarrak 9 de novembro aurkeztuko du, galegoz filmatutako fikziozko pelikula. Eta Alba Barbeizerrak Enfem dokumentala aurkeztuko du, crossdresser mundu anitzean murgilduko gaituena. Antolakuntzak ikusleari balio erantzi bat emateko 37 gonbidatu bilduko ditu. Pelikulen proiekzioen ostean zuzendari, ekoizle edota nazioarteko epaimaikideek pelikularen eta landutako gaiaren inguruan hausnarketa egingo dute, ikuslegoaren parte hartzea bultzatzeko. Aipatu behar dugu, zinegoak garrantzi handia ematen diela gonbidatuak berton egoteari, azken batean zinegoak ez dalako bakarrik pelikula bat ikusi eta zure etxera alde egitea, baizik eta nahi dugu apur bat sortzaileak eta zuzendariak eta aktoreak bertatik bertara ezagutzeko aukera eukitzea, eurekin eztabaidatzeko, parte hartzeko, eta aurten eukiko dugu 37 gonbidatu gurean Bilbon, 20 lan ezberdinetakoak, eta uste dugu hori balio erantzi badala jendearentzat etortzen denean pelikula bat ikustera, eurekin eurak ezagutzeko aukera duelako eta eztabaida sortzeko. Aurten ere, zinegoak jaialdiari urtez urte oihartzun handiagoa ematen dion zinegoak edapena antolatu dute. Proiekzio ofizialak amaitu ostean, zinegoak Euskal Herriko 40 udalerritara mugituko da 50 proiekzio eskainiz. Martxoaren 2an hasiko da, Durangon eta Donostiarekin, eta bukatuko dara apirilaren 11an. Aukera ugari izango dira, zinema, kultura eta anistasunaz gozatzeko eta errealitate ezberdinak ezagutzeko. Aipatzekoa da ere, ohorezko zinegoak saria Emily Joubet argazkilari, zuzendari eta ekoizle frantsesari emango zaiola. Berak bere zineman ez du lantzen ohiko zinema komertziala,
berak bere intimitatea edo bere gorputza borrokarako tresna modura erabiltzen dau, eta bueno, aldi berean ikusgarritasuna ematen dio maitasun lesbikoari. Gainera, Jubetek doaneko masterclass bat eskainiko du otsailaren 20an Bilbao Arteko Art House Cinema. Suziria lertzearekin batera entzun dira lehen txaranga hotsak eta txilabak soinean jauzika hasi da jendea. Lertu da festa Tolosan eta ostegun gizeneko txupinarekin batera inauterietako asteburu nagusian sartu gara. Berazubi elkartea izan da urten inauterietako kutxuna eta hango kideek bota dute txupina. Prozesioan joan dira udaletxeraino Nazarenoak eta Legioko kideak etan independentzia eman dio Juan Carlos Borboikoa Espainiako errege emerituak Berazuri auzoari. Buenas Tolosadas, me llena de orgullo y satisfacción en el día del jueves gordo ser el encargado del acto solemne que vamos a vivir. Corría el año 1965, cuando se terminaron de edificar las viviendas últimas de un barrio con carácter, un barrio con personalidad propia, un barrio unido culturalmente a España y también de manera sentimental. Prueba de ello es que mantienen sus fiestas patronales en una fecha grande para todos los españoles, el 12 de octubre. Siempre habéis estado, Berazubi, en nuestro corazón. Por ello, en nombre de la emérita reina Doña Sofía y en el mío propio declaro, desde el día 8 de febrero de 2018, proclamo la independencia del barrio de Berazubi, desanexionándose así de Euskal Herria. Gora Berazubi independientekoak. Era guztietako mozorro eta festak izango dira datozen egunetan Euskal Herriko hainbat txokotan, inauteri tradizionalak zein garaikideak guztietan kolorea, musika eta batez ere irudimena izango dira nagusi. Tentsio politiko handiak gainditu ostean Hego Koreako Pyeongchang hirian ospatu beharreko neguko joko olimpikoak bertan daude. Izan ere, diplomazia ariketa erraldoia gauzatuz, Ipar eta Hego Koreako delegaritzek bandera bakarraren azpian desfilatuko dute, eta bakearen jokoak izango direla aldarrikatu dute. Orotara 82 taldetako 2925 kirolarik hartuko dute parte, inoizko zifrarik altuena. Guztira 102 lehiaketa izango dira 15 kirol disiplina ezberdinetan. Kirolariak 2 hiri olimpiko ezberdinetan banatuko dituzte eta probak otsailaren 25 bitartean luzatuko dira. Euskal partaidetzari dagokionez, errekorra izango dugu aurten 4 kirolariren presentziarekin. Lucas Egibar snowboarder donostiarra, Juan del Campo eta Imanol Rojo eskiatzaileak eta Felipe Montoya patinatzailearekin. Egibarrek domina eskuratzeko aukera izango du gainera. Jokoetako izarren artean Marcel Hirscher eskiatzaile austriarra, jaitziera probetan ezin trebeagoa den Lindsey Vonn, beste inor baino domina gehiago eskuratu dituen Marit Bjorgen norvegiarra, Javier Fernández patinatzaile espainiarra, Pierre Boltier snowboarder frantziarra edo Michael Kingsbury kanadiarra ditugu. Polemikarik ere ez da faltako, izan ere Errusiako taldea txapelketatik utzi dute dopinarekin lotutako eskandaloak direla eta
Hala ere, Errusiako 179 kirolarik hartuko dute parte bandera olimpikoaren azpian. Berrikuntzan artean Malasia, Singapur, Kosovo, Eritrea edo Ekuadorreko selekzioen debuta dago. Horrekin batera, Nigeriako emakumezkoen bobsleigh taldeak nazioarteko hedabideen arreta bereganatu du. 1988 Calgaryn lehiatutako jokoetan, Jamaikako selekzioak lortutako ospearen bide beretik jarraitu nahi dutela.